Kaixo guztioi eta ongi etorri musika modernoa murgiltzeko sokazko instrumentuentzako ikastarora. Errekurtso teknikoen atal berri honetan, azken hamarkadatan sokazko instrumentuetan egon den errekurtso tekniko berri ezagunetariko bati buruz hitz egingo dugu. Txopari buruz. Goazen ba! Txopa arkuarekin soka moztean sortzen den soinu perkutiboa da. Horixe baita, hain zuzen ere, ingelesez txop hitzak esan nahi duena. Moztea. Txoparen sorrera eta bilakaerari buruz hitz egiten du Casey Dreesenek bideo honetan, bai eta Oriol Sainarekin burututako lan teorikoan ere, The Chop Notation Project, horri buruzko jakimina izanez gero. Soka mozteko lehenengoz arkua igoko dugu, gero erortzen uzteko. Ezker eskuarekin sokak muteatzen ditugularik. Arkuak soka kolpatuko du era lehor baten. Gauza bera egingo dugu biolin edo biolarekin ere. Orain, mugimendu honek inplizituki dakarren bigarren soinua bilatuko dugu. Ghost note bezala ezaguna dena, edo nota mamua. Horretarako, behin arkuarekin soka moztutakoan, pisua berta mantenduko dugu azkenean goranzko arku azkar bat egiteko. Bi horiek dira mugimendu nagusiak, txopa eta ghost nota. Dena den, bi mugimendu horiek izan dezakete bestelako detaile txikirik. Ghost notaren ideia mantendu egingo dugu, baina txopa hard eta soft bezala ezberdinduko ditugu. Hau da, gogorra eta ahula. Hard txopa egiterakoan eskua gugandik aldenduko dugu. Aldiz, softa egiterakoan gugana hurbildu. Hori bai, beti ere ghost nota mantenduta. Mugimenduak eta soinuak modu hobean barneratzeko, ahoskatzea ezinbestekoa da. Beatboxa egitea azken finean. Hauek dira bi mugimenduetarako nik sortutako fonemak. Hard, ghost, soft, ghost. Bi mugimenduak bakoitza beraldetik, baina bloke bezala landuko ditugu. Ekintza, erreakzioa. Hauek dira txoparen oinarrizko jarraibideak. Gogoan izan ere, zeintzu ziren kolpe bakoitza idazteko erabiltzen genituen zeinuak. Horri lotuta esan beharra daukat, hard edo soft txoparen arteko ezberdintasunak ez direla gorputzetik urrun edo gertu mozten ote diren. Baizik eta mozterakoan zein intentsitate ematen diogun. Soka zein altuera eta mozten dugun, horrek soinua era batera edo bestera eraldatzea ekarriko digu. Oinarrizko mugimendura iritsiko gara orain, eta zenbait truko emango ditut kolpea bera errazago irten dadin. Bat, hasieran eskuin eskutik gertuen dauden sokatan errazago ariko gara. Bi, arkua oreka puntuaren eta intxaurraren artean erabiliko dugu. Hiru, arkuaren makila pixkat gure alderantza mugituko dugu. Lau, soka moztu aurreko une txiki horretan, eskumuturra pixkat biratuta arkuaren punta gorputzaren aldera biratuko da. Eta errazago egingo zaigu kolpea. Hau izan da guztia kapitulu honi dagokionez. Hurrengo kapituluetan txopean sakonduko dugu. Bai teorikoki eta baita praktikoki ere. Anari edota sorkunen kantak adibide praktiko bezala hartuta. Ez baduzu guzti honi buruz ezer galdu nahi, harpidetu zaitez nire kanalera. Helbide elektronikora ere idaz nazakezu. Eta ez ahaztu, deskribepeneko estekan ikastaro osoaren idatzizko azalpenak eskuragarri dituzula doan. Hurrengora arte!